arrasate nauzu. Pospolin alegin ez egingo duen zaldun azkatzailea! Nirekin dekorri zan oinatiko zaltai elpurtadina burua galdu du! Nahiago bide ditu ebengo bazterrokerrak gure herriko bide zuzera baino. Traidore bada! Bide okerra gure baitan bakarrik izeten dira emakume, gure buru eta bihotzetan. Traizio diozu, hene, kontatuko balizu. Niri zuri puinak ezaizkik interesatzen, eh? Lehenko bidean ez dut arrazkutatu. Eta nirekin eramaren duke Mondragon. Errebindikatu egiten dut jaiotzen ikusi duen aurra. Nire espirituarekin doa! Nirea da! Posible litzateke bai, berreskura ezina lau gauza bakarri dira eta... Harria, behin eskutik irten da gero. Aukera, ies egin ondoren. Hitza, aizeat eraman ostean. Eta trena, joan da gero. Orain gauden toki honetan, espadak izu ere, 67an galdu zuten trena. Bai, bai, 67an galdu zuten trena. Begira, begira, ratzako atxau ez da baten ergena. Entzun ongi biok, okerreko bidea ekartzen dugunean, bideari kulpa botatzen ere badakigu. Bara, berak, hori zer dio, baina jakindu bazenu zein tramposo nahi. Egisak, begisa ere, sekula ez dugu jakindu, berak zer ekarriko dugu. Agureak ere adegin nahi aldo. Berak, hori zer dio. Baina, ditzen gaituzten tokira joan behar dugu, eta gero bentan erabakiko, beti dene ara ez garatzea. Baina zuri nundik egiten dizute rei. Zuzera bandide itxasta gurea, jantari jaitu atzea! Rapa ezazue hori! Zu ezara nire tipua! Baina nire tipi etorri nahi bat ezu! Lagun dugu dragoen aurkitzen, eta guazen imendik aliketazkan jatzo honen erratzaren gainean! Berriz diotzu, ni zorgina paga naizela, eta ez garraio zerbitzu publiko! Baina zein kristo lagun dragoen! Arrasate! Arrasate jauna! Barkatu, be. A be. Zuen elkarrizketa zentzugabe hori entzuteko aukera aukido. Eta gauzatxo bat esan gure dutzu. Soberen ez altzen dugu elka. Naiz eta ni, zu baino, desente gazteo gana zen. Inoiz engainatu zaitxut? Ez, ez detuzte. Ez, ez da. Ze, importa ni... Bai, bai, higo, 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 lasai. Zu, badakizu, ni zuaiz genealogikoak egiten bakusia dugu dela. Zer? Zuaiz genealogikoak. Badakizu, arbasoan, inguruan, familia... Ah. Bagozatxo bat izan dut. Zure arbasoetako bat, Mondragon izan zala.